Musika ikasgaiak. Figurek doinuaren iraupena irudikatzen duten musika ikurrak dira. Figura bakoitzak bere neurri berdineko isilunea du. Figurek handienetik txikienara hauexek dira: borobila, zuria, baltza, kortxea, kortxea erdia, fusa eta fusa erdia. Figura bakoitzak bere aurrekoaren erdia balio du. Figurek eta isiluneek azentuarekin eta konpasarekin batera erritmoa osotzen dute. Honek dira erabiliko ditugun musika figurak. Borobila da neurriz handiena. Atzekoa beti da aurrekoen erdia eta aurrekoa atzekoen bikoitza. Borobil batek zuribilez balio du, edo lau baltzelez, 8 kortxealez edo 16 kortxea erdilez. Hau da, borobil bat osatzeko guk 16 kortxea erdi behar ditugu, edo 8 kortxea. Zuri bat osatzeko baltz bi behar ditugu, edo 8 kortxea erdi. Baltz bat egiteko kortxea bi, edo 4 kortxea erdi. Hemen errezago ikusi dezakezue. Borobil batek balio du neurriz zuribilez. Hau da, borobil bat osatuteko zuri bi behar ditugu. Borobil batek 4 baltzelez balio du. Sarretan entzuten dugu borobil batek 4 balio du. 4 baltz, beti be pultsoa baltza bada. Borobil batek 8 kortxea eta borobil batek 16 kortxea erdi. Zuri batek baltz bilez balio du. Zuri batek 4 kortxea erdi balio du eta zuri batek 8 kortxea erdi osatzen ditu. Baltz bat, kortxea bi, orduan baltz bat, 4 kortxea erdi. Eta kortxea bat, kortxea erdi bi. Honek dira figuren arteko baliokidetasunak.